Bakoitzak idatzi duzuen izua sutara bota. Banan gerturatu eta izuak desagertuko dira. Pintza eta guzti, bota, venga. Bota eta bordua. Pintzare bai, borbe. Hola. Bai, bota. Bai, bota. Ni boteko. Pintza maretza. Edo baita txona. Pintza eta guzti, Xabi. Pintza eta guzti. Beraie botatzeko da. Bota. Pintza eta guzti. Bota zuen. Hola. Pintza nekin. Hor? Eta pintzare bai. Bota. Bota, fuerte. Oso. Vale, lasai, ni botako. Ale. Lasai, ni botako. Bota fuerte. Oso. Bota fuerte. Pintza eta guzti, llegatzeko. Oso. Osongi. Yupi. Osongi. Esker guztioi. Mila esker berreskuratzen ari garen aintzinako ohitura honen parte izateagatik. Gaur egun kontsumismoan oinarrituta dagoen jai bat saldu nahi digute. Baina hau gure arbasoek ere egiten zuten ohitura da. Euskal Herriko ohitura da. Udazkenetik negurako egun, giro eta ilunagoen bueltan gaude. Erritu ezberdinak egiten dira sasoi honetan, baita Euskal Herrian ere. Kalabazak ustu, aurpegi itxura eman, kandela txiki bat sartu, eta bide bazterretan beldurra eman, hildakoen arimak gogoratuz. Itzalitako kalabazak piztera gatoz, beldurrak piztu, iluntasuna bizi. Gau beltza iritsi da, ez da Halloween, gure gaua da, gure hizkuntza, gure istorioa. Mila esker etortzeagatik eta orain gozatu merendolaz eta karaokeaz. Aupa!